You got a heart so big it could crash this down and I can't. Kaixo lagunok, gaurkoan produktibitatearekin lotutako ariketa bat, zelanin azalduko dutzuet. Eta, lehenko eta ben aipatzea pixka labur zein den formula oso formula sinplia da, bai? Eta zein produktibitatea dakituen bezala da, gure baliabidek zer rendimendu ematen dozkuen, ez? Normalien, ariketa bat izango normalien langile bakotxak zer rendimendu deko, no ze produktibitate deko, baina baita alda izen makinekin, bale? Kasuntan langileekin izeten da normalien, baina, danetari dau. Eta formulie da, bai, produktibitatearen formula, basikamente da, produktibitatea da berdin, guk lortzen dugun ekoizpena, zati hortako erabili ditugun baliabideak. Bai? Zelan traduzitzen da ariketa hauetan? Produktibitatea izan da berdin, ekoizpena, zati normalien langileak, bai, langile kopurua, bider, erabilitako egun kopurua, bider, erabilitako ordu kopurua. Bai? Eta horrek emango duzku produktibitatea zein da. Bale, beraz, hasiko gara 2014ko uztaileko selektibitateko ariketarekin. Ariketa dinozku. Bideoak eta CD-ak ekoizten dituen musikesea enpresak, ikusten duzuen bezala ariketa viejuno bat da, bai CD-ak eta lako gozak jaztik esaltzen, ez da? Bideoak eta CD-ak ekoizten dituen musikesea enpresak soinu esea enpresaren partaietza bat edo enpresa bera erostea nahi du. Soinu enpresa honek bideo musikala grabatzen ditu, bai? Eta 35 langile ditu, beraz hemen dugu datua, bai? Langileak 35, hortzen, egunean 7 orduz izena bilan, beraz, orduak 7 ordu egunean, eta urtean 3 egunez egiten dutelan. Beraz, egunak 300. Vale. Eta gero dinuzko gala urtean, bataz beste, 45.250 bideo ekoizten dituzte. Beraz, hemen ekoizpena urtekoa, bai? Ekoizpena 45.250 bideo urtean. Vale, venga. Musik S.A.ko zuzendaritzak uste du erosketa interesgarria izango dela, bai, soinu S.A. hori enpresa erostea edo zerbitzea, baldin eta, bai, musikagintzako edo bideogintzako kasunetan, bai, sektoreko beste enpresen produktibitatearen gainetik badauen, quiero decir, bideoen enpresetan de media kueste para tanto, bai, enpresa honek media horre baino gehiago ekoizten badago enpresa on bat da, bai? Langileek eta tokien baliabideak ondo aprobetxatzen dituzte, beste behiakide baino gehiago inkluso, beraz, interesgarria izan da erostea beti be, bai? Media horren gainetik badago. Media horren gainetik azpitik badago, pues, hobeto soinua esena barik beste enpresa bat erostea, bai, dagoena produktibitate handiagoarekin, bale? Orduan, da planteatzen enpresa berostea beti baldintza horrekin, bai? Mediatik gora badauen. Eta media, bai, sektoreko produktibitateko media da orduko eta langileko bideo bat. Beraz, media sektore jarriko dut, da, bat, bideo, langile orduko. Bale? Guazen ikustera, zein dan, bai? Gauzentan, soinu esearen, bai? Produktibitatea, formula replikatuta, eta ikusiko dugu ja gainetik edo azpetik dagoen. Datu horiekin azaldu ea enpresa horren akzioen 1/8 erostea ideia ona edo txarra den, bai? Eta egin beharreko iradokizunak enpresaren produktibitatea hobetzeko, pues, ala, bier bada. Guazen aplikatzera, gozen ikustera zein dan enpresa horren produktibitatea, bale? Produktibitatea da berdin, ez dugu motxela, ekoizpena,
zati erabiltako baliabideak, kasuntan, langileak, bider egunak, bider orduak. Hala izen dugun langilea barik igual makinak, baina kasuntan gabiz langileekin, langileak. Beraz, produktibitatea berdin, bai, 45.250 bideo, bider, bai, kasuntan, 35 langile, bider, 300 egun, bider, 7 ordu egunean. Eta hori ina ematen duzku emaitza 0,6 bat. Beraz, 0,6 bat bideo, langile orduko. Beraz, ikusten dugu medezetoikoa bat dela, eta honedaz 0,6 baten gure hau esan, honedazela, gainontzeko enpresen azpitik produktitatea ez nabiz ondo aprobetxatzen duren baliabidea, beraz dagoen nahikua produktzitzen. Beste dozen enpresa erostea ideia hori izango da, ze besti daukie produktitatea handiagoa hone baino. Beraz, ideia hona da, edo txaga da, jarriko goinuke, ideia txarra da, enpresa horren produktibitatea sektorekoa baino, uneko 29, bai, zezeko minuta bat da, eta ez dira egun da, o bat da, kasuntan, uneko daku hasta zen baseazki, uneko 29, basuagoa, delako. Eta iradokizunak inbitzaguz, bai? Zer gauzentan, produktitatea bajua dauki, beraz zer labin enpresa honek bere produktitatea hobetzeko. Holako alderetan produktitatea bajua da media baino, bai? Zer labin enpresa batek hobetzeko, bere produktitatea beti 3 ideia emango ditugu, depatuko ditugu. Beraz, zera egin dezake produktibitatea hobetzeko. Eta beti jarriko ditugu 3 gomendio estandar. Bat, bai? Izango da, teknologia hobetzea. Quiero decir, enpresa horrek makina hobiagoak azkarra produzitzen da horienak, ez dakit ordenagailu azkarragoak, bestie, makina o teknologia hobiagoa eta sofistikatu bategaz, igual, bai, bere ekoizpen handitu aldau, bai, bere produktibitatea handitu aldau, eta maitzako hobia lortu. Beste bai izango zen, langileen prestakuntza hobetu. Zuen langilea formatzen badituzu eta moten batezu kursilluak, gotekoa la última bere sektoreko nobedadetan eta azkarrago eta hobeto produktitzeko kursillo edo jakintza hori esker, langile hobia aukiko dituzu eta langile horrek gehiago produzituko da ordu betien lehen baino. Beraz, formakuntzan inbertitzia, diru askatzen da, denbora askatzen du, baina egize da, gero langilea produktiba bak izango dizela. Beraz, hori da, beste aukera bat. Eta zirengo bat izango da, azken aukera bat izango da, lan. Antolaketa hobetu. Langile eta makinen arteko kombinazio hori hobetu. Inkluso ez dakit, zuk imaginatu, hemen ditzen da bide, urtean 300 egun laun 7 orduz. Igual langileak itzen da bide, 8 ordu egunien eta 2 egun gitxia eta opor gehiago kizkir urtean zier, itzen dutzue lan motibatuago, hobeago eta produktibitatea handiagoa degaz. Edo kontrakua, igual egun gehiago inda urtean, 325 egun inda biher, eta egunien 6 ordu sartuta, ordu gitxia sartuta, gero horren gauzak itxeko egunien zier, eta horren egunien deskantza hau, oeto, posa, etorteko lanera, ebeneko izpetan ditzen da, euren produktibitatea handitu alda. Ez dakit, antolaketa da hori bai, lan antolaketa zarenako kombinazio guzti horreri, egunak, orduak, makinak, langileak, hori aldatu euskero eta
formula berdina bilatuz gero, akaso hobetu alda. Beraz beti, 3 proposamen hauek egingo ditugu. Teknologia hobetu, langileen prestakuntza hobetu, edo lan antolaketa hobetu. Hau izen da dana, mi esker, ikasliok espero lagungarri izatea eta hurrengo bideo arte. Agur, agur. 'Cause you got a heart so big it could crash